izan zeate, 15 ikastetxe, zorionak. Zugarraren alaba, gaua gure abia, sua piztu berpiztazen alima, gerlariak prest, emakume zordinak, entzutadilla gure oiuen gizna, barbar, gure posezikinak, gure gorputz gordinak, gogor, azkatu makila, esien ardian, dabil kantzari, zazien gainean, zurinak dantzan, saltzetarako ez dago denbora aie, emakume azteak erratzak airean, orain beldurra... Bueno, ni irakasle bezala oso arroz, egile da nire nik jakitea eman nirela ikasliei honen berri, iaz ere bai, eta aurten ere bai, niretzat oso garrantzitsu da azkenin gure referente den edabide nagusietako badalako, eta gaztiek horren berri eduki behar dutelako, ez bakarri sarile jasotzeko, baizik eta behaien egunerokun ere eskura daukaten tresna garrantzitsu bat iruditzen zaitelako. Ikastetxe, beraiekin Data zientziak eta euskara eta literatura jaioetarako ez dago denbora aie, emakume azteak erratzak airean, orain beldurra ez da izango gurea, bandragoak, baideruan, printzestakuak, nazi eta latza, goxo-goxoa, eitopa, hau da gure borroka, azkatu nuen zerraitota, bileta, zure jaiko zergin eder txiki, azita ikasi, bizioz bizi, ikimilik,